Nafarroak 213 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, horietatik 23 Tuteran, 10 Zizur Nagusian eta 9 Barainainen erregistratu dira. Mugikortasunaren muga selektibo abuztuaren 19 arte luzatu du Nafarroak. Lurralde koexioak Baztanen Elbeteako kale nagusiko zoladura berritzeko lanak finantzatuko ditu. Landagarapenak urteroko hitzarmena berritu du Nafarroko nekazaritza elikagaien kooperatiben batasunarekin. Nafarroko liburutegiak irakurketa kalera atera du letrak 4 haizetara ekimenarekin. Partekatzen dugun iragan urrun baten soinu banda zuzenean esperimentatzea eta musika nola eratu den ulertzea, horra Iruña Ilunabarrean zikloaren ostiralerako proposamena. Nafarroko gobernuak eskainitako behin-behineko datuen arabera 213 koronavirus kasu berri zenbatu dira azken orduetan. Bezperako datuekin alderatuta 31 positibo gutxigo dira, duela astebeteko datuak 217 kutsatze ja berdindu ditu zenbakiak, baina duela 14 egun baino 169 gutxigo dira. Tutera da udalerririk kaltetuena 23 positiborekin. Tarte batera ageri dira Zizur Nagusia 10 kasurekin eta Barainain, Azagra eta Fustinana 9rekin. Nafarroko gobernuak Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiaren bermearekin abuztuaren 10eko foru aginduaren bidez gaueko mugikortasunaren mugaketa selektiboa berritu du. Koronavirusaren aurkako prebentzioko gainerako neurri espezifikoak indarrean dirauten bitartean. Neurriak 88 udalerri eragiten ditu, horrek 27ko jaitsiera suposatzen du pasaden asteko datuei dagokionez, ordun 121 udalerri baitziren. Beraz, benetan muturreko arrisku egoeran daude, 14 egunetan 100.000 biztanleko inzidentzia 250 kasutik gorakoa izanik. Azken zazpitako 125 barne, adibidez Lizarran 14 egunera metatutako 1218ko inzidentziarekin. Tuteran 885rekin, Iruñan 505ekin edo Barainainen 470ekin. Arau berriak indarrean sartzen da ostiralean, hilak 13 gaueko 12 eta abuztuaren 19 gaueko 12 arte gaueko mugikortasunaren murrizketa mantentzen du. Hau da, ordu batetik goizeko 6 bitartean. Larun batetan eta igandetan, jaiegunetan eta zaindariaren jaia bezpera barne ospatzea legokioloken datetan. Hau 28 udalerritan. Neurriak eragingo balitu kontzejoak barne hartzen dituzten lurraldetako udalerriak zaindari jaien data ezberdinekin neurri hau egun horietan soilik aplikatuko litzateke jaiak ospatuko lituzken kontzejoetan, baina ez udalerriaren gainerakoan. Nafarroko gobernuko lurralde koexiorako departamentuak toki administrazioaren eta despopulazioaren zuzendaritza nagusiaren bitartez Baztango udalarekin lankidetza hitzarmen bat izenpetu du Elbeteko kale nagusiko zoladura konpontzeko. Nafarroko gobernuak guztiz finantzatuko ditu 20.000 euroko aurrekontua izango duten lanak. Hoiek hirigunean egingo dira Askoko zubia Elbeteko plazarekin lotzen dituen zatian, izan ere 236 metroko luzeran hainbat pitzadura ditu. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuak eta Nafarroko nekazaritza elikagaien kooperatiben batasunarekin urteroko hitzarmena sinatu du. Hala, 200.000 euroko diru laguntza zuzen emango zaio erakundeari nekazaritza sektorean kooperatibismoa sustatzeko. Hitzarmenean zehaztu dira landagarapeneko zuzendaritza nagusiaren aurrekontuan jasotako laguntzaren ezaugarriak. Jose Maria Martínez presidenteak hitzarmena sinatu du Itziar Gomez kontseilariaren aintzinean. Urteroko hitzarmenaren helburua da Nafarroko nekazaritza kooperatiben lehiakortasuna egituratzea eta hobetzera, eta enpresa dimentsio hobetuz, sektorean berregituratzean bideratutako jardueretatik eratorritako gastuak diruz laguntzea. Hitzarmen horren arabera, Nafarroko nekazaritza elikagaien kooperatiben batasunarek
2021 garatu behar dituen ekintzako ordezkapen eta divulgazio jardueretan zehaztuko dira sektoreari eragiten dioten araudiei eta laguntza lerroi buruzko informazioa nekazaritza kooperatibei emateko ekintzekin batera. Era berean, kooperatiben enpresa kudeaketa eta profesionalizazioa sustatzeko konpromiso hartuko du erakundeak, baita kooperatiba integrazio dinamizatzeko jarduerak egiteko ere. Nafarroko liburutegiak irakurketa kalera aterako du heldu den astelehenean abuztuak 16 hasiko den letrak 4 haizetara ekimenarekin. Eguraldia lagunden bitartean egingo da liburutegi kanpoko plazan liburutegiko erabiltzaileei zuzendutako ekintza. Ekimenak aire zabaleko irakurketa sustatu nahi du, baita liburutegiko plazaz gozatzea ere, Mendebaldeko Debaldezko aparkalekuko zelaiaren parean, azaldu dute ekimenaren arduradunek. Liburutegi hori erabili ahal izateko liburutegi publikoen sareko txartela baino ez da behar. Baldintza horrekin ikastetxeko liburuak, egunkariak edo aldizkariak eskura daitezke. Liburutegiaren kanpoko aldean irakurri nahi dutenek zero solairuko erakusmai nagusitik pasa beharko dute dokumentuak eta aulkia maileguan uzteko eskatzeko. Zerbitzu hau erabiltzen dutenak arduratuko dira aulkia, arina, aluminiozkoa eta dokumentuak eraikinaren kanpoalderaino eramatzeaz. Bai eta itzultzeaz ere adierazi dute zerbitzutik. Plazara sartzeko horretarako prestatutako ate bat erabiliko da bideo atezain automatiko batekin. Ilunabarra Iruñan zikloa aurrera doa ostiralean 8 Oko Andre Mariaren plazan Neonimusen Viajeros del Tiempo ikuskizunarekin. 4. jarduera da Iruñako udalaren udako programazioaren barruan, 5. edizio eginen duen zikloan aurten aurreikusitako 5 saioetatik. Ilunabarra Iruñan zientzia, artea, teknologia berriak eta energia berriztagarriak uztartzen dituen familiendako programa bada. Neonimusek gaur ordubete iraunen duen kontzertu bat eskainiko du, denboran eta emoziotan barna nabigatzeko esperientzia bat izanen da. Itsas sakonetik hasi eta gaur egunera arte oinarri zehaz batekin. Giza zelulak oroitzapenen gordailoa dira, izarren jatorritik abiatuta informazio biltzen, historia zeharkatzen dutenak. Saioan, teknologia elektronikoa eta ezoiko instrumentuak, hau da ezurrezko txirulak, plastikozko hodiak, itsas kurkuluak, adarrak, sardeixkak eta bar uztartuko dira. Neonimus Silverius de Uraren musika proiektu berezia da eta ziklonen aurreko ediziotan ere izana da. Gizon batek bakarrik loop station baten teknologiari esker biderkatutako bere zuzeneko ahotsarekin musikaren historia zeharkatzen du soinuak eta erritmoak sortzeko balio duen guztia erabiliz. Bere arnasketatik edo ur-tantetatik hasi eta objektuak, hezur bat, zuhaitzak edo hodiak, kolpatzeraino. Horrekin guztiarekin xamanen kantu erritual difonikoetatik hasi eta egungo iteraino iristen diren doinuak konposatzen ditu. Neonimus Iruñera iritsiko da uda honetan zehar, era askotako tokitan kontzertuak ematen aritu ondoren, hala nola paleolitiko edo burdinaroko arkeologia aztarnategietan, basoetan, auditorioetan, gazteroetan eta Palentziako katedralean. Silverius de Ura Burgosko hiriaren eta Aran, basati baten kokatutako herrixka txiki baten artean hazi zen, etxeetan elektrizitaterik eta ur korronterik gabe, non ibilgailuen sarbide bakarra egoera txarrean zegoen bide bat baizen, eta agian 20. mendeko modernitatearen eta landabizi modu soil eta ja erdiarotarren arteko kontraste hori izan zen Silveriusek teknologia eta primitibotasuna uztartzarekin duen liluraren arrazoia. El espiritu del lugubre desagertutako gaztelar leondar folk taldearen alma materra izan zen eta 2010tik aurrera espiritualtasunaren eta teknologiaren erdibideko ikerketa eta esperimentazio proiektu personal bati ekin zion. Santo Domingo Silosko monasterioan grabatutako bere diskoa bitan izan da, lehen postuan Amazonen.esen eta iTunesen munduko musikako zerrendetan. Bere ibilbidean nazioarteko 2 feten sari jaso ditu, konposatu dituen soinu bandek izan dituzten aintzatespenez gain.
Bere proposamenaren berezitasunak ez du hotz uzten eta aldeko kritika ugari bereganatu ditu, hala ikastetxetan ematen dituen kontzertu didaktikoengatik, nola publiko heterogeneoari zuzendutako kontzertuengatik. Bestea beste, Moskun, Parisen, Venezian eta Lisboan abestu du.